munduko jokalari bagea, ez? Eta 1500 langile baino gehiago, proiektu mundu guztien zehar, esleipen industrial leku askotan, baina azkenen badaukigu ez, gure Goierriko nortasun horrek iten digun berezitasun, ez? Egia da azkenen, pixkat euskera dela gure nortasuneko karakteristika bat, ez? Eta azten nagia eta mundun gare, baina gure nortasun ez da ez dugu nahi galdu. Gure hizkuntzan aritzea, hizkuntza berean aritzea, asko errazten du. Nik uste dut erraztasun kontua dela, komunikazio kontua dela, ulertze kontua dela, konfiantza da. Herri bateko erronka dela ere ulertzen da, eta implikazio bat sortzen du. Erlazio sendoa sortu daiteke. Gure nortasunak dize hori da euskerie, euskedono gara, betidanik euskera zein dugu, hemen bertan lanien be, hori euskera mantentzie da. Hizkuntza oso garrantzitsua da, edozein jarduera ekonomikoren barruan, ez da, ikasi beharko genuke horri behar duen garrantzia ematen. Euskarari bultzada bat emateko, presentzia gehiago, erabilera gehiago emateko, izan behar dela argi eta garbi onura batzuk ikusten dut zaolako. Gertutasuna, kohesioa, pertenentzia, harrotasuna, maite dugun hizkuntza eta kultura babestea. Hau dana aurrera ataratzeko zer behar dugu? Alde batetik pertsonen implikazioa. Gure konpromisoa horretan bai irmoa dela. Ez da, bezero euskaldunari behar duen teknologia euskaraz lan egiteko moduan jartzea. Eta uste horretan gure arloan erakutsi dugula gaitasuna. Euskara guretzat erdi-erdian dagoen ezaugarri bat da. Guek ere transmititu nahi badugu gure balioak zeintzuk diren, gure nortasuna, gure lokalizatea, enpresa lokala, garrantzitsua dela ere hizkuntza eta kultura ere eskutik joatea. Gu ezin izango dugu konpetitu enpresa handiekin soldata aldetik, bete moda baten bat gehiago ordainduko diola pertsona batek. Orduan, loturak sortu behar ditugu jendekin. Eta, non bizigean, nola bizigean lotu bada. Eta euskera izaleik egietako bat. Orain gehiago eskatzen dutela, dana euskeraz. Sinatzen den kontratua, plataforma, mezuak, beste aldean dagoena euskaraz bai erantzutea, bai, guk gutxienez nabaritu dugu hori, aldaketa hori. Euskara erabiltzeko aukera ematen duten enpresak izango dira erakargarriagoak. Orduan, talentu hobea eta talentu gehiago erakarriko dugu. Eta horrek esan nahi duena da, izango garela enpresa lehiakorragoak. Bere izango gara talentua erakartzeko gaitasuna handiagoa izango dugu eta horren ondorioz izango gara enpresa lehiakorragoak. Eta horrek kulturarekin ez du erlazio zuzenik, baina lehiakortasunarekin eta enpresaren funtsarekin bai. Beraz uste dut oso garrantzitsua izango dela, bai bertako enpresentzat eta baita kanpotik datozen multinazionalentzat ere bai. Gure mezu hori izango zen. Eta gainera, benetan sinesten dugu horrela dela. Ulertzen baldin badugu euskarak balioa duela negozio hizkuntza bezala, eta badu, erabilera sustatuko da. Enpresa bati balioa emango diola, gaur egun gero eta gazte gehiago gaian daudela danak euskeraz ikasi dituzten pertsonak etortzen diela lanea, etorri eta derrepente txoke hori iti euskeraz bizi guztia eta derrepente hasi behar naiz gazteleraz beste hizkuntza baten lanen, ez dela erresa, eta nik uste etorri eta batiz bat gaztiek eta etortzeko erabadala, etorri eta ikustie hemen euskeraz iteala eta azpeitiko bat izen da, lasain dezaken toki badala eta hori dana. Inkluso euki dugu, Txina bat gure plantillan dago lanen, eta pixkat arraru itezun, porque behakin txino inglesez komunikatu berrizete ginen, baina pixkanaka ida euskeraz ikasten, eta aiatzean momentu bat nik uste azkenen ikasten juteela, inguruk egitzena hoxe da, azkau bi baita etzebenak euskera ziten eta gaur egun dana euskera zitebena. Neri iritzait, oain burruka handia dagoela jendea erakartzeko adibidez.
lantegitara, industriara, zentrotara, azkenean, jende prestatuan nahi dugu, gure lantokia, gure industria zentroak erakargarriago izateko, nik uste ondo dagoela, hor dagoen lan giroa eta, etortzen den jendea, gustora egotea. Lan bizitza euskeraz egiteko aukera ematen badegu, nik uste hori horrek ere enpresa erakargarria egingo dula. Gure izatea, gure euskaldun izatek badu nolabaiteko ezberdintasun bat, beste kultura batzukin. Gure nortasunaren parte bat da. Orduan, enpresa euskaldunak, hala dienak, sinisten dutenak eta horri eusten diotenak, nik uste badala altxor txiki bat. Gure langileak edo beraien ama hizkuntza bezala eta beraien kulturaren faktoretako bat bezala hizkuntza izanik aukera ematea zure hizkuntzan lan egiteko hori motivazionala da, hori positiboa da, hori dana daukagu gustoko. Gainean nik uste elkartasun sensazio bat ematen digu. Norberen ama hizkuntzi erabiltzea konfiantzia sortzen zuen. Konfiantzia sortu eskero, betzen dut, harremanak sendua direla eta lan eremue poso egongo dela, nire iritziz. Liderrak behintzat hori barneratute eduki dabe. Enpresa guztietako, industria guztietako liderrak. Segun ze esparrun zagozen, bertako erabili bizu, bertako ez hizkuntza bakarrik, baizik eta erabili bizu inguruko baliabideek. Eta bata gurietzat euskari da. Bi balio nik ikusteotzat argita. Alde batetik, ikerlanek gure nortasun euskaldunakin, gure apostuakin euskararen inguruan, gure dugu izen euskaraz lan egitea gure dabien pertsonendako leku oso apropos bat. Segaitik ez, argumentu bat izan, euskaraz ikasi dauen pertsonak unibertsitatean, euren ibilbide profesionalean bebai, euskaraz lan egiten jarraitzeko. Eta euskaran, baldintza hori gertatzeko baldintzak emoteko lanienga. Bigarrena, enpresa munduan, enpresa multinazional guztiek daukie erronka bat, enpresa txikiek handiek dela langileen pertsonen binkulazioa. Nolabait, pertsonak egon daizela binkulauta, komprometituta, motibauta, binkulazio horretarako erraminta ezberdina da. Kooperatibismoa bat izan leike, euskara beste bat izan leike, eta guk hori ikusten dugu. Izan leike binkulazio modu bat pertsona eta enpresaren artean. Bertako gauzak, bertako kultura, bertako hori zaindu beharko dugula. Leharti bai, ezagutzen baduzu, jendearen arrotasuna edo gure kolektiboaren onenetariko ataratzeko beste osagai bat dela kontutan hartzeko. Organo gorenak benetan pentsatzen badau hau garrantzitsua da, orduan dana posible da. Zentzu praktikora eraman da, ze industrian asko gero bestelak eta zenbakiak agindu egiten dute. Esateko, zu lortzen bali medezu ondo txertatuta egotea zure inguruan eta zure hizkuntzan, zure baloretan, horrek ere bai, balio erantzi bat ematen diola zuri enpresa bezala. Euskara balorekin eta zure izarekin lotuta, ezarela enpresa neutro bat munduan egon daiteken milioiak bezala, niretzako balio bat ematen dizu. Euskara balioa eman dezakela gure enpresei, bai, kohesio aldetik, nortasun berri bat emate aldetik, badaude hor, faktore batzuk, ez bakarrik gure barnean, gure nortasuna, gure identitatea enpresa bezala adierazteko, baizik eta ere kanpoan irudia eta badaude enpresa euskaldun batzuk hori bultzatzen eta erabiltzen ari direna. Gure baske industri hori eslogan bezala hartu daiteke, baita ere errealidade bati erantzuten di. Askotan pentsali dela burruka bat hizkuntza artean, eta ez da burruka bat. Zenbat hizkuntza gehiago hitz egin eta landu, aberatza bihurtzen da bai enpresa eta bai gizarte. Guk ez dugu saltzen ikutzen edo ikusten den ezer. Guk zerbitzu bat saltzen dugu, eta zerbitzuen salmenta konfidantzan oinarritzen da. Ni joan behar naiz eta norbaitek sinistu behar du, ni gai naizela, esaten ari naizen hori egiteko. Eta hor fede puntu bat dago, eta dago konfidantza puntu bat, ez?
Guretzako askoz ere errezagoa izan da beti, konfidantza hori euskeratik sortzea. Integrazioko erremintza bezala erabili aldala, euskera, eta pixka bat enpresa hori, gure ingurune hontan txertatzeko zer plus bat ero zerbait ona izango zala, eta horrek abantaiak dauzka, adibidez, pertsonak bilatzerakoan, langileak bilatzerakoan, hornitzaileak bilatzerakoan, inguruko bertako hizkuntzan moldatzen bazara, ero bertako hizkuntzan erreferente zela ikusten bazaituzte, emaitza hobeagoak eukiko dituzula, bai ekonomikoki ere. Eremu sozioekonomikoan balio duena dielako emaitzak, gauza tangibleak, ez? Eta nik uste dut hizkuntzak igual ez dela tangiblea hain zuzen, baina elementu behikular badela.